Bizimodu aktiboak. Ezagunak dira bizimodu aktibo baten abantaila ugariak. Jakin badakigu gehiago mugitzeak eta egunero etenigabe ariketa fisikoa egiteak ondorengoak emango eta eragingo dizkigula. Gure gaitasun fisiko orokorren hobekuntza, giharren indartzea eta erortzeko arriskua murriztea, autoestimuaren eta ongizate sentsazioaren igoera, pisua galtzea eta hau bera mantentzeko laguntza, gure autonomia eta gizarte harremanen areagotzea. Gainera, ariketa fisikoa tresna garrantzitsua da gaixotasun kronikoen prebentzioa eta tratamenduan. Besteak beste, diabetea, biriketako gaixotasunak, gaixotasun kardiobaskularrak, obesitatea, osteoporosia, hipertentsioa eta abar bezalako gaixotasunetan. Dena zaigu lagungarri. Etxeko lanak, baratzekoak, oinez edo bizikletan mugitzea, eskailerak igo eta jaistea, lan jarduerak, aisialdian egiten dugun ariketa. Baina orokorrean, gutako asko ez gara iristen gaitasun fisiko on bat eta osasun maila on bat edukitzeko gomendio minimoetara. Hori dela eta, gomendatzen da bakarka edo taldean gure egunerokotasunean giharrak mugitzen dituzten ariketak ere txertatzea. Ibiltzea, korrika egitea, dantzatzea, igeri egitea, bizikletan ibiltzea, barne. Gutxienez, egunean 30 minututan ariko gara, astean 5 egunez eta neurrizko intentsitatean. Bihotz taupadak eta arnasketa pizka bat azkartzea, baina beti ere hitz egiteko gai izan behar dugu. 10-20 minutuko saioetan ere egin daiteke. Egokia litzateke indar eta malgutasun ariketekin osatzea, gutxienez astean 2 egunetan. 65 urte baino gehiago dutenentzat, bereziki mugitzeko zailtasunak badituzte, gomendagarria da honetaz gain oreka hobetzeko ariketak egin. Eta jamatetxu ja gimnasin, oso gustora nago, oso flexible. Nera dekuek ikusten txut okerro dela eztinak etortzen, denai animatzen dobiet etortzeko, behi ez etortzen, eta gizekileken nahi nauke geixo tortzie bat bakarrik aurten asiakiko, behi geixo. Eta nik atzena hau utziko nauke, zengati biltzi guztazakit. Behi hau da kompletu hau. Zati egiten duzu buti hasi tanketa haino. Eta behin fanitzen dut banganaz, lekusietan baten ez, jangoiko izkerrak, eta esaten du biet, ez da flexibileria bernu dielduak iten. Eta nik esaten du behin hasien gati eta esan zubieten ez usteko. Eta hau da atzena, mundu bontan utziko naukena. Eta pena hundi jakin ademaz. Ja ematen dut 10 bat hola, ematen dut eitxenek gimnasia. Gustora etortzen nahi, zengati juntetzen gan launek asko, eta gero ejertzizioak ongi etortzen dazkit, eta ongi. Eta hemen jamaten txut, gimnasioen, 5 urte, eta oso kontentu ibiltzen ez, gustora. Agilo, gustora etortzen ez bai, oso giro hona dakau be. Eta datorren urtiene, etorko ga, zengati gustora ibiltzen ga. Sentitzen ga oso beste ligereza batekin, beste ritmo batekin, da, en fin, hola izen. Zagatik jende asko baten da pasiera eta bese jo. Belle pasiera bakarri fatie ez da kompleto. Gimnasio nahi dutzen dakit oso arrakitxu edala, oso importantie. Aurretik jogan bilitan hau 3 urtez. Baitare, rehabilitazioko sendagilek esan da, lumbarreko artrosis edakatelakoz, enbiarra dakat, iei egunio o egunio alba da, soinketa konkreto batzuk hortarako. Orduan, gauz bedala, besti dala, mantendu egin naiz. Gauza da, soinketa egitea, soinketa kontrolatua eta monitore batekin. Besotatik nau gaizki, gero hori, Jesusean dutela. Gero zerbikalak ebai dazka gaizki, gero belonak ebai, eta pasatu dut asko, ondunez oso gaizkini. Hemen egiten du indarra, resistentzia, bueltatzuk hemen, batzutan laizterrean, bestaten mantzo, hemen ambienta gunea daku, kuadrille una.